notari moduen. Abai? Bai, bestak beste, aurrekuen, zenekatuten hau, miluze egin eta gero, daien diek barre. Zergatik? Ba, ez zintzera negatu. Zer egiltzara, zakuek altzaten? Ja, jendea guzti du hau zela. Aber, burua eragiltzen du, eh? Hortara joaten zarete ondo pasatzera, dena da festa eta parranda eta. Eta, ez egiltzara, zakuek altzaten? Ez, bai, burue eragiten bai. Honek ere negatzen du, eh? Gu bakarrik ez, eurek askoz gehiago. Badatoz gure lehiakideak! Indartsuak bai askarrak bebai, eh? Oso, oso. Julen eta Naroa, Naroa eta Ider, Josu eta Igauri, ongietorri. Julen, Naroa, zemo duz? Ondo. Oso ondo. Ondo. Betera noen lekuan gure bikoti, eh? Bueno, bosgarren eguna, Julen. Zeran ikusten da, bizimodua, egunek aurre egin jala. Ba, lehenengo bezala. Gogokin da, ondo pasatzeko. Baikor. Smokin. Oso ondo. Naroa, 425 €. Momentuz eskuratuta, eta helburu txubese izango da. Itxike, txamponka, txamponka. Txamponka, metodora. Gehiago biltzi, ez da? Alba da bai, fixa gehiago. Bueno, zer moduz, kuadrillan eta? Ondo, ondo. Dauke gauza desateko, dala duela hilabete eskaxo, etorri zan honea gureko harriako endika. Endika? Da, komenta guzun. Idazlea? Hoi da, liburua zeukela argitalatu nahien, eta ja konfirmatzea dukau atea dula, da horren bat promozio pixkan egin nion. Argitalatu gut, txalo, erobat! Aida! Saldu, saldu! Izena hauka No me cortes las alas, eta Amazonen dago eskuragarri. Endika Ibarguren. Ados. Oida, osak guk irakurri deu eta oso ondo dago. Bai, ez ondo, zein bidi? Eta kuadrilako lagunei. Bai, kuadrilako lagunek telebiztara bialdu ja promo egiten, oso ondo. Jule Naroa, ongietorri. Eskerrik asko. Beste Naroa bat eta Eider, Miluzen ongietorri bikote. Eskerrik asko. Bigarren bikotea zuena, baina lehenbizikoz Miluzen kontua da Garazi eta Aritz Neba Arrebek ez dutela etortzerik izan, azterketa kontua ezarteko. Zuek estrenako zemen, zer moduz? Ondo. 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 Nondik gatoz? Ordizitik. Ordiziarrak zarete zuek. Lekuanetik. Lekuanetik. Baina Ordizian bizi baino, elkarrekin bizitzarete non? Gasteizen. Gasteizen bisukideak. Bai. Naroa, bertan zer ikasten zu? Nik historia. Historia, Naroak, Eiderrek? Nik filologia inglesa. Segulakoa. Bikote indartxua, Miluzera etortzeko. Besteak beste, etxean ere aritzen zaretelako. Miluzeri begira edo? Bai, hori da. Saiatzen geha. Saiatzen zarete. Horrela sortu da, bisabat, etortzeko plana edo? Bai, ikusten nahi ginela, piskatola bota genuen jutelea. Tabla xetorria. Bombila piztu eta etxeko sofatik platora egin duzu esan. Bai. Ea saltoa polita den. Hori da. Seguru, baiet, animo bikote, sorte hon. Eskerrik asko. Bueno, mutileko engietorri, zuepe. Eixo. Zemo guz? Oso ondo. Bueno, Josu, Igauri, noren ideia da, zuepe esan zuie, venga, dea, miluze ikusten egon, saltoa guk bebai, ez da? Josu, zemo guz? Kostatu zeu etortza, eh? Bai, eh? Denbora txo bat, bai, baina hemen gaute azkenean. Bueno, ingles kontuek, Josu, zeupe bai? Zer barkau? Ingles kontuek eta zupe bai, zei ikasten? Nik inglesa ikasi nun, horrein masterra egiten, hori ezkuntza masterra, eta hori, gogotxu. Gogotxu da torrenari aurre egiteko, gure programa kontu den izan dabe bai. Igauri, zuke euskal filologiako kontuek eta egindaz, ha? Bai. Bueno, egiten nahi zoren dikere, eh? Ah, pasadit. Ondo. Bina, bueno. Bai, gaztu izan ikasien elkarrik. Bizukideak ezkera izan du, eh? Bina. Bertxolaritzetan guztako zuk? Bai. Bueno, saiatzen nahiz. Ondo. Beste afizina batzuk, Josu? Kirola. Askurtzen ezei kirola, eta irakurketa ere. Bueno, mutileko ingietorri, ondo pasa, eta, bueno, milazker guzti, hemen egoti garre. Gau saritan, ilazki zakua beharrean akaso, Endika Ibargurenen, liburu da, oparitu godu? Ba, txarra ez. Txarra ez. Zakua ere txarra ez, eh? Erne, gaur, jokoan, 45.495 €! Loku! Alta, Giroa, urretxin horre ikastola bilbo dik amazuek! Ongietorri! Zagon dituela. Ongi etorrik ondo pasadanok, horren beste dirua ikusi zuen joiz? Ez. Hau, ez da horrez. Ez dugu ikusi joiz, ez da? Julen Naroa, ba, legenduko gara. Irudikatu bai, eh? Puntuak. Irudikatu bai, baina ikusi. Biltzen hasiko gara. Zure jati ez temat izan zen? Ez temat euro? Jatea, horreindik ez dut erosi. Ahondi? Proiektua da horreindik ere. Ah, bale, oso ondo. Segi beraz, miluze egiten, eh? Oso ondo. Jatea horreindu arte, bai. Arrastoz, lehenengo arrastoa, lehenengo panela prest. Eta erantzuten Julen Naroa hasiko dira. Etxean aurkituko nuzu, bikote, eskolan ere bai. Maia. Ona. Naroa, Eider. Liburua. Josu, Igauri? Arkatza. Giroa freskatzen lagundu dezaket. Ilo. Esan. Zugurritza izu. Ez. Leioa. Naroa, Eider. Airea kondizionatu. Josu, Igauri? Ventilagailua. Julen Naroa, gertu gabiltz, kontu uzatzekin. Lehiagin gertu zatu,
Vale. Bai. Atea. Osondo. Lauro bai puntu. Atea. Periko, filosofiako iragazeak, norbait kaleratu nahi zuenean esaten zuen. Itxi atea kanpotik, mesedez. Oso modu finean, esan da. Periko, eh? Periko. Filosofiasko egiteko. Perikles ez, eh? Periko. Periko. Naro Eider. Bigarren taula, beste kontzeptu eskutu bat, lehenengo arrastoa, gora eta bera, jolasten da. Joioa. Be, ondo? Jo soy Gabri. Goiti bera. Julen, Naroa. Malgukia. Esan. Malgukia. Vale, esan. Zenbakiak ditu lagun. Termometroa. Termometroa. Hau pasue! Bigarren arrastoarekin. Laurogeita mar puntu. Laurogeita mar gradu zuen marka da. Zeon do, zeu zaimen. Mutilekia puntuek lortu ditugu. Niru garren taula, beste kontzeptu bat. Eta, lehenengo arrastoa, zenbat eta gizenago hobe. Txarria. Bueno, gotu zen. Jule, Naroa. Takua. Naroa, Eider. Paso. Oso bero, eh? Ez utzi inori zeure aukitzen. Kartera, poltsikoa. Kartera esan barra. Ba, esan hori. Ba, esan, ez dakitzen dugu. Kartera. Itxulapikoa. Opa! Oso ondo! Oso ondo! Txerriarekin hasi gara. Beste hundi auro eta barpuntu, Naroa, Eider, zuentzat. Bikain, bikain. Jule, Naroa, bibikotek hartu lekua. Eta gogoan izan, eh? Naroa, Eider, proposamenak bota, beldurri gabe. Demora. Jule ningo. Entzatu ondo, eh? Txarun pixka bat, eta hasi lanean. Indio. Indioa. Zero, venga. Tribua. Oso ondo. Betaurrekoak. Zientifikoa. Zientzialaria, bikain. Oso ondo. Hirugarrena, ekarrekin. Denda. Salerosketa. Baina, bero. Zertan. Jatetxea. Filmaketa, grabaketa, filma. Bai, beraz? Aktuaria. Zuzendaria. Zuzendaria. Ez. Zuzendaria. Aber, mandauz. Bezeroa. Bai. Eta kamareroa. Baina, zertan ari da? Kamara. Ajaten. Ez. Jana. Ez. Zertan ari da, Julen? Jana eman. Nondauz? Eman. Nondauz? Grabaketa batean. Zertan ari da bat? Ez da grabaketa. Filma, filma, nondago? Filma. Grabaketa. Filma non? Telebistan. Jangelan. Jangela. Telebistan. Ez. Leku baten. Bai, pantalla non. Filmen mohan, ezkak. Patzerdo nik. Pantalla, filma. Zinean zegoen. Zineko sarrerak erosten. Hori da. Ondo, bueno, eskari iritsi. Ordi zinere, barakatu, ordi zinere zine dautore dago zuen gainera. Bai, bai, bai. Ez zarete asko jogaten antza. Gehiago gazteizten. Bai, gehiago etxean. Bai, lastima. Berroina, vital dental. Naro, Eider, pantalla handira salto zuek orain. Zuena da pelikula, zuek aktore, Josu eta Igauri bezaldean. Ea hiruak asmatzen ditugun, puntu beharra dagota. Demora. Pentsatu ondo, eh? Eta hasi. Piztina. Gimnasioa. Dominadak. Ez. Non dago? Maia, bulegoa. Maia. Irakaslea, azterketak ematen. Jangela? Jangela, bazkaltzea, bataltzea, jatea. Jangela? Tigarrena. Jangela. Lo egiten? Lozakua. Osandago. Gain. Bien artean egiteko dago. Abeslaria eta fana. Abeslaria eta fana. Konzertu, abeslariak publikora salto egitea. Bai, oso ondo. Vale. Beste bat falta? Lehen emakun falta? Irakurri ondo, eh? Mantala. Ah! Bai? Hori bai. Babestu! Mantela, mantala. Ja. Ondo irakurri dago, lemitiko alazmatu. Batito mantela, bai. Mantalaren atzien jungara. Bueno, ederto, osatu dugula. Irurogei, bitaldentzat! Zora garri! Josu, Igauri, irurak asmatuz geroz, publikora salto zuek, eh? Ega, hartu lekua bibikoten gazetez. Eta ea, eh? Iru kontzeptu asmatuta, irun aldera puntu gehiago bidatzen ditugun. Debora. Bai, pentsatu ondo, eh? Banatu lanak. Eta hasi. Jakurri. Jakurri. Argia. Flexoa. Bero. Fokoa. Lampara, lampara, ondo. Bigarrena.
Zarraia. Atea. Goikoa. Ah, krisketa. Oso no, krisketa, bai. Krisketa. Ez, no ez, karretilla. Karretilla egin bi pertsonen artean. Batek besteri karretilla eraman. Bat da bat, eta bestea. Karretilla eta laguntzailea. Ba, karretilla eta usten duena. Ondo. Bai. Bai. Ondo, karretilla eruten baten bat. Entzun! Polita, naroa imaginatut komunera sartuta. Atea izteko krizkitina joka. Ondo? Bai, krizketa, edo. Ibilizarie, etorri hasta flashback hori umetan. Bai, gorputzezkuntzan. Gorputzezkuntzan, ondo. Zematik hasi dugun. Bai, hori oso gatxazan. Obeto osako lasterketa be, bai. Egin nahi du? Ez, badazpada. Ingu hor? Gero igual, obeto. Venga, bale. Oso ondo lanak egin, 60 puntu bitaldez. Guau. Pisua erda. Pisua, indarra. Ondo, pisua orain, bueno, buruari astinduko diogu. Barriro be, Julen Aro eroglifikoak datoz. Bin eroglifiko, bot aukerak, etengabe, ia iristen gara, nelmugara. Lehenengoa denpora. Sortu aldituzu... Koplak. Koplak. Oso da. Txalo, bai. Duplaza. Koko erdia ikusten dugu eta ko irakurtzen dugu. Dupla taldea. Durik ez, pla bai. Koplak. Koplak. Oso da, kopla barik. Ederto. Dupla zalea, aroa. Ez, egia esan da. Ez, tale, asmatu. Oso ondo, bigarren eroglifikoa denpora. Oraindik erabiltzen ditut. Gulo, nilo. Bai. Niloak. Bale, zenbat? Nilo iruak. Zenbat? Niloak iru. Gu, atxoin. Bi niloak. Bai. Bai. Batu, eh? Nilo eta ak, baina zenbat bi nilo eta ak. Oso ondo? Liburuak bai, binilorik badaukagu promozionatzeko. Ez. Oingoz ez. Puntua bai, eun, tolosara. Nano eta Ider, eroglifikoak, zemuz? Beldurtu, momentu honetan, edo ez? Bueno. Gartezko etxean bezala. Baina gogoz egiteko, seguru. Bai. Beroneskake, guazten, denpora. Auzo horretan denak dira. Bu. Lenteja. Bu. Baderantzunan ezati. Bu. Auzo horretan denak dira. Bu. Bu faloak. Ez. Zer da bekue? Bu. Dinistak. Bale? Bu di. Budistak. Bai. Mamuak bu, askotan agertzen da, dilistak likenduta, Bruce Lee genaukalako, distak, bu, distak. Oso ondo? Gazta izan bezala, esan dagoa. Dilistak, nok itxen dauz, etxien? Ea, amak egin da. Taperratik. Gazteizko ikasepizu batean gertatu momentzen, Kike Amonarriz urruti etxe bilen, dilistak egin uri bota gabe. Bua. Oso txarrak, omen. Kike eta Andoni egaina. Bien artean eta bertsio kontrajarriak. Batak esan dut bestearen akatsi izan zela. Argitu mesedez. Bai mesedez. Garra eroglifikoa denpara. Zazpietan hasiko da... Buah, zakit zeinan. Nor da? Aurpegia. Nor da? Zakit. Aizea, itxaso, usue... Zakit. Arantxa. Arantxa. Bada? Arantxa. Arantxa. Venga. Arantxa gerdi, arantxa... Nola dago, sila batan? Txaranga. Bai! Epa! Bueno, barkatu, Euskal Herrien dibarik badau Arantxa Urreta Bizkaia da. Arantxa Urreta Bizkaia, eta ikusten duzue, bueno, basila baka, Arantxa, txaran-a, eta ge hori tartien, txaranga. Oso ondo. Etorri zaite, eh? Gure txarangarako kamisetak egiteko, jarri barrean txaranga, eroglifiko hau jarri, eta... Bueno, nik beste txarantxan bat, txarangarik ez. Arantxa, txan, egun mutu zuentzat! No! Euskadi literatur zaria, eskuratu du Arantxa Urreta Bizkaiak azken etxea gaitxik hemen liburuek promozionatzen gabiltzena, basora garria da. Ederto, Josu, Igaudi. Liburu zenbat emakumeak alardean, Arantxa Urreta Bizkaiak. Zaiak era, bai, eta irabazi zuen Euskadi literatur zaria be, bai. Osondo, Josu, osondo ikusten zaitxut, zentura generalien. Puntuak egin ezain joan da, baina. Hieroglifik. Puntuak emango diziozulako alari. Bai, igual emango txutolan maipetik. Guazen, hieroglifiko batzuk. Nortzuk etorriko dira? Mikoak. Nor da? Mia, no? Ez? Ez. Ah, lady. Ez? Bale, koak baderantzun honen zati. Ah, beti, betikoak. Bale, oso ondo. Oso ondo.
Beti dut zora garria, beti eta koerriak, betikoak. Oso ondo. Hora dozikoki, alardea ere epatu dugu. Ez que ez duen ezer esan nahi baina. Betikoak eta. Betiko. Etxe hau, eh? Ondo. Bueno, gure betikoa gara. Ez gu emakumeekin beti. Ados. Oso ondo, bigarren aerografikoa den para. Zergatik zabiltza beti? Reza oan. Sarea, no? Vale, nola irakurri? Erasoan. Oso ondo, oso ondo! Hori bai! Sare bat estiloan, alde bantuz irakurri behar dugu. Sare eras, eta oan erasoan. Oso ondo? Eraso horra irundik, bikain, egun puntu, bikote! Eta, zazpikitxo bat, jarraian, jaski, Bilbotik, Anelin, dane, gure lagun numeregileak helarazi digu. Tailer bateko kartela ikusi du, berak, Bilbon, eta tailerrantza margolaritza igeltxero lanetan aritzen den horbait. Alfer, izenez. Osa ondo. Pintura Iezkaiola, Alfer, bere hipotesia da, Alfredo Fernández izango teden edo, izenen eta bizenen batura egin, ez da kurrikulum ona, eh? Igeltxero bat, margolaria, Alferra, eman guelta bat honi, bai. Bueno, egia da bitxia badela, eh? Eta ari gara, zue kontratatu Alfer, eta gero kontatu. Anelin dan, eskerrik asko! Eskerrik asko, Ane! Eser. Publikoa alfertuta ez, ezta? Ez. Abesteko prest, Bilbo? Bai! Miluzteko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Ona, ondo? Ondo ez! Ez, hobetu alda. Ondo ez. Egia zan ondo ez, baina horretarago gobe. Obetzeko, beratuko zaigu, ondo. Julen Aroa, zuek ere obetzeko, komodo imatekin, obeto. Bai, askoz. Hauxe, lehenbiziko eskua. Donostian, goizeko seietan dio enuntziatuak. Lehenbiziko badera. Zenbat kilometro ditu Behobia lasterketak? Hogei, hogeita bi, hogeita zortzi edo, hogeita mabi. Maratoi erdia. Bai, hogeita bat da berez. Bai. Bi izango ja. Gusta ez. Hogeita bi. Hogeita zortzi. Hogeita zortzi. Eskotxo. Hogei. Hogei. Bai, ez baita maratoi erdi ofiziala ez da. I. Irunen I. Zer hori da? Aurrera. Nola jarraitzen du abestiak? Ongi dibertitzeko mutiletan eska. Aski dira bi esku eta. Bi hanka, iru pezta, iru juerga, bi zerbeza. Iru pezta. Aski dira bi esku eta iru pezta. Osondo. Tapia taleturia, osondo. Te. Aurrera. Hauetako zein bi lanbide izan ditu Hugh Jackmanek aktore izan baino lehen. Paiazoa eta soinketa irakaslea, zerbitzaria eta soinketa irakaslea, zerbitzaria eta ume zaintzailea edo paiazoa eta lore zaina. Bai ez. Zerbitzaria eta ume zaintzailea. Errebotea. Paiazoa eta lore zaina. Errebotea naroa eider, zuentzat. Zerbitzaria eta soinketa irakaslea. Orain bai zuen txanda, Irun. Paiazoa eta lore zaina. Ez, paiazoa eta soinketa irakaslea. Venga, guaxen berriletan gola estera, segi, bizko! Guau, soinketa irakaslea, seguro. Ja, zuarek zinen horretan ez, ha? Guatxo, paiazoa alde batera utzita. Neu pegingo nuke gimnasia format, holan. Aurrera egingo dugu, mesedez. Nola esaten da, erantzuna, bastanen, letatzua, tetatzua, tetatzua edo setatzua. Gugea, no? Bai, Irun, lasai! Iaurrein zildu! Iaurrein zildu! Julen Aroa, euren eskua da. Petatzua. Petatzua? Petatzu zuzena da hori. Gose ondo. Erre! Erre! Donostian goizeko seietan, gogoan izan enuntziatua. Sei aurrera. Nola esaten da bero handia, Ainhoan, boderea, lahorea, txorea edo zaporea? Nik bigar leruan, txorea. Bai. Txorea. Errebotea. Zein. Boderea, hola. Boderea. Bigarren errebotea. Orain bai, igauri. Zaporea. Asmatu. Zendo? Eskua askatzeko aukera daukazu, asmatzen duzuen bakoitzien. Saiatu nahi duzue? Orain dikoitz izango da. Bai.
Julen Aroa, aurrera zuekin. Vale, ya está. Nongoa zen Behobia lasterketako lehen irabazlea? Donostia, Legazpi, Beasain, Elgoibar. Donostia izango du. Baiza zuzena. Naroa Ider? Legazpi. Legazpi? Bigarren errebotea. Elgoibar. Elgoibar? Zondo! Tasmatu? Bese? Eta askatu ere bai, akaso? Irundarrok, saiatu nahi? Ez. Oraindik ez. Venga, Julen Aroa, guazen. Berriz ere. Kadera dio, zenbat disko saldu zituen abak Waterloo albumarekin. 2 milioi, 4 milioi, 5 milioi edo 7 milioi. Zto bat ideak. Zeure usian nire nire zabia. Bai? Waterloo-az? Bost. Milioi. Bost? Ikara garria. Eta askatuko deu. Bai? Osondo. Be horrekin? Zaiatuko geha. Ia ba. Pertsona bat ikusi dut korrika eta ez dabil iesi. Zuzena da? ¡Wow! ¡Bizkain! Komodin azuentza da, bai, behobia atarian zendean korrikaz. Ondo. Bale, ba, komodin eskuratuta, lehenengo abanatu dugu, ia Naroa Ider zeuena eskuratzen duzuen. Bigarren eskua, neskak, zer esan nahi du goian begok? Noiz antolatu zen, behobia lehen aldiz? Mila bederatzen da, bederatzi garrun urtean, emeretzi, ogeita emeretzi, berro, ogeita bederatzi. Mila atxilunda barrita edatzi. Errebatea. Mila atxilunda emeretzi. Oso ondo mutilek. Bai. Neskak, nola jarraitzen duztetaken abestiak? Zure zauria nirea da, ta kantu hau. Biona. Gurea, guztiona. Ta kantu hau. Denona, kantata. Biona. Hori bai. Osando. Aipagarria oso, ilazkik eta biok egin nuen bertxioa. Bide batez. Benetan. Bai. Bai esan zuen, zetak egu, peiok. Peiok ere esan zuen, markatuta. Diskoan zartzeko moduko. Hau ere bak izu egiten, eh? Bikain. Urrengo galdera, neskak, guazen. Zein garraio bide erabili oidu Kim Jong-un Iparkoreako presidenteak? Trena, hegazkina, helikopteroa, barkua. Misila ez dago, aukeren artean. Danak erabiltzen duz, bai bat oso ezaguna da. Bai? Helikopteroa. Trena. Trena. Bai. Olan... Tren militarra, noski. Esterik ez dago honek. E-I-N, ari gara bizkanaka. Guazen eskak, beste bat. 14 milioi biztan lehen gururekin, zein da Indiako iririk populatuena? Kalkuta, Mumbai, Bengalore, Jaipur. Jaipur? Errebotea. Kalkuta. Ez. Errebotea. Mumbai. Osondo. Hawaii. Eskatzeko aukera, Julen Aroa ez, bat jarraitu egingo dugu. Neskak, norena da kantua? Charles Chaplin. Txirrimirta, txirrimiton, garri hori? Charles Chaplin, Mary Poppins, tako lopirritxe eta porrotx? Charles Chaplin. Mary Poppins. Ez. Esan duzu doa. Ez dakit, eh? Baina, gota gorakoa. Jen, gorakoa. Txirri mirri eta txiribiton. Osa, ondo! Piztu telebista, klak, klik, klak, piztu telebista izali. Bai, etxak, lotzan hori? Bai, bai, egia zan. Swing estilo oso, oso dozorean. Eta zuzer? Ni mirri baxela, gantxon! Azkatuko dugu? Ez, bagoazen, naro bai, derzabekin. Non jaio zen Oihana Kortazar? Durango, Elgetan, Bergaran, Oñatin, Oñati, Lasterkaria. Ah, mierda, Bergara. Josu, Igauri. Bergara. Errebotea. Durango. Probabilidades. Bai, esan. Durango.
Elgeta da. Oiana. Letra kagertuko dira, punturik ez. Neskak. Entzun. Neskak, zer esan dute guntzakoek? Punta punte bi, mara bada mara bedi, lara bada lara bedi, mara mara ala bedi, lara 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 leri. Mara bada mara bedi. Osondo. Osondo. O. Askatuko dugu? Edo jarraitu. Askatu nahi duzu, bai? Bai. Apa. Lehenengo pixuan bizi eta bigarrenean bego bizitzea. Zuzena da? Zuzena? Zuzena? Berantzu eta goian bego. Osondo, neskak, komodina eskuratuta bikain lanak beteta. Josu, igauri, goian komodin bat balego. Obeto. Bai ez da? Eta hau bai, zuen txanda da. Aprobetxatu beraz, gure eskua. Postrea, azken burukoa edo, deserta, lehenbiziko galdera. Zein urtetan aldatu zen Behobiako ibilbidea? 2001, 2008, 2014, edo 2019? 2001. Ez? Egon urte horrena alako, bale? Bai, ez ditu sonatzen. Egon urte horrena alaketa posibidea, ez? Oende lasko zorren. Bai? Zekote? Zekote. 2019. Ez? Bigarren errebotea? 2008. 2014. Punturik ez? Geuk egin genuen urtean. Bai. Ai. Orduan aire egin genuen. Ze hitz ezkutatu dugu esnezopaken paso doblea bestian. Beldur, lotxa, itzakia. Erantzuna? Lotxa. Eta lotxa hori gorde. Lotxa. Osondo, erre batekin. Segi aurrera. Nola jarraitzen du zutagarren abestiak? Ha! Ahotxa. Abestu da mesedez? Ez da egit. Entzu jendearen ahotxa. Aupa! Aupa Bilbo! Jotake, irabazi arte! Oso ondo! Josui Gauri, postrea azken burukoa edo deserta. Ai, guazen gaztegunera, mesedez. Hau melago eta malauko. Melena gaztintzera. Aurrera ingo dugun oski. Jotake, irabazi arte. Segi. Zein da Meryl Streep aktorearen jatorrizko izena? Marilyn, Mary, Madeleine edo Melody? Marilyn. Marilyn. Ez. Baixan. Madeleine. Bigarren errebotea hor dizira. Bai? Melody. Ba ez. Mary. Mary, Meryl. Ibat? Opa, Irun! Zein da, bazen behin Euskadin filmaren zuzendaria? Manu Gomez, Imanol Uribe, Ana Murugarren edo Izaskun Arandia? Imanol Uribe. Rebotea. Ana Murugarren. Bordizi? Izaskun Arandia. Zabiltu oso bin, Manu Gomez zen, gilantzen zena, kulturik ez. Bueno, haza pelikule politxe, ka! Josu Igauri. Iturira bat hor, nahi baduzet hori. Maritxu! Norena da, Maritxu nora zoaz kantuaren bertxio hau, akelarre. Jose Lu anaiak, Minxoriak edo Dream Dodge. Kalderena. Bai? Maritxu. Igauri. Zer? Baina, bat. Ba, ez da egit. Zer? Minxoriak. Minxoriak. Ez. Dream Dodge, horren. Beste dizkartu da Dream Dodge. Dream Dodge. Dream Dodge.
Oso ondo. Ah, Julen, abeslariaren tankera. Bago, ez topizkan. Ene. Eta honekin, postrea... Azkatu nahi? Fiturarekin. Bai, bakizu. Bai, ez da? Azkatu. Baiatu behintzat? Kremata gero zer da. Oia, oi. Ogitan zer da, zaki. Bai? Edo paso bestela, Julen? Ketu. Bai, bai, bai. Saiatu. Ardigazta, krema, ketua, irasagar, konfiturarekin. Zuzena, ba? Bai! Bai! Azken buruko edo deserta, kongo baina gazonetan? Se konzentra, zinio, Julen, ederto. Marka gaiobak zein da zuzenen aurretik, lareun da markuntu, Tolosan oso ondora, bi komodin, ordizian, lareun da berrogei eta komodin bat, irun da berrogei da markuntu. Mutile, gatzetik eta komodin barik, ausartu egin beharko zarete eta taulako zatzen. Joan, zein da zuzenan. Bale, lehenengo erronda, Julen Aroa zebekin hasiko gara, ustez, lasaiago egiteko moduko harik eta geratu da, hor bi komodinekin. Lehenengo errondan, bost taldekide. Hori da, jakin nahi duguna. La Oreja de Van Gogh taldean bost taldekide da. Ibilbedi, Herenegun, Spice Girls, Grises, Backstreet Boys, Eire, Mojave 3, Sun 41, Lamiak Nogen. Ibilbedi. Eta bost agonak, Ibai, Amets, Areta, Eder eta Javier. Naro, Eider. Nogen. Hane, Alex, Jokin, Olatz eta Markel. Josui Gauri. La Oreja de Van Gogh. Xabi Leire, Pablo, Álvaro eta Aritz. Herenegun urtik biliko jaian jaztaket. Julen, Aroa. Bai. Herenegun. Gehiago ere, bai, bederatzi hamar inguru dirata. Ba, utxe eginda, Julen da Naroa momentu, zerrondatik kanpo. Naroa, Eider, aurreagoaz. Spice Girls. Boskote ikonikoa. Backstreet Boys. Everybody! Bosten artean. Naro eta Eider. Sun berrogeita bat. Ja, Sun 41 taldea. Josi Gauri. Mojave Iru. Be kind! Naro eta Eider. Bi oker zuzena. Komodina. Komodina erabiltzeko momentua. Eta trukean erantzun zuzena. Grisek bozkotea. Egun baberren kamar puntu. Horri zira. Eire bi eta lamiak iruzien. Horri da. Oso ondo. Naro Eider, bapikain aprobetsatuta, zegoen komodina eta zegoen aukera. Bigarren errondan, Claudio Landak aurkeztutakoak. Nahi ditugu. Jateko modukoa, autentikoak, egunak egindu, hau da marka sorginen laratzao japidei zure esku, ez da baidan baserria zuzenean naufragoak lotxagabeak. Jateko modukoa. Nola? Jateko. Osondo, eskerrik asko, Josu. Jateko modukoa. Josu Igauri, Claudio aurkeztutako bat. Bakizu, Claudio ikusten dagoela mi luze momentu honetan? Claudio, jalons. Bat? Esan dit aplikazioarekin finalerako zain. Baserria zuzenean. Ez. Baserria! Bai. Zondo. Julen, Aroa! Happy day, seguro. Bale, bai. O happy day. Ados batzaleiak eta? Aroa, Eider. Sorginen da, laratza. Bueno, mesedez, hau telebistako historia da. Bai. Mutilek. Egunak egin du. Egunak egin du eta... Zeinak izaten zomerak. Biak izkitez ez. Zer? Biak izkitez ez, baina zeinak izkitez ez da bat. Beste bat? Julen, Aroa. A ber, biak bat. Etze guri aiatzen. Iru, etze guri izan. Horren ez da bera ditzen, ez? Ez, era. Eztabaidan botako du? Bale, bai, bota. Eztabaidan. Aktualitate saioa. Osondo? Naroa Eider. Bizu zen. Hau da, marka. Laurogeita amaseiko saioa. Igartiburugaz. Zeurezku. Haupa zuek! Hau ere bai! Egun da berroita bar puntu zuen zat! Arriskatu behar, Josi Gauri, arriskatu gara, osondo.
Eta... Komodina ezin dugu lortu guk, ezin digute batean. Eta hirugarren errondan, Mr. Bean telesaileko atalen izenburuak nahi ditugu. Mr. Bean, Mr. Bean itzulera, Mr. Beanen madarikazioa, Mr. Bean irian, Eguberrion Mr. Bean, Mr. Bean Bartzelonan, ondolo egin Mr. Bean, Mr. Bean maite minduta, ez naiz Mr. Bean, Mr. Bean eskolara bueltan, Mr. Beanen arazoa. Dena politak, eh? Urren uteoa zingu. Bai, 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 errazago. Josi Gabri. Eguberrion Mr. Bean. Gabonetako berezia. Zeratikan. Bai, oso gaso. Komodina. Komodina erabiliko dugu, errondan bizerik jarraitu nahi dugu. Mr. Beanen itzulera. Ardentisti zein da, danatatik. Azai. Nara bai, Ider. Bai, bai. Bota. Mr. Bean irian. Ondo. Josi Gabri. Ondo lagin, Mr. Bean. Zama huelta. Artzarekin, Rowan Atkinson handia. Julen Naroa. Bai. Nik uste, ez nahiz misterin segure. Nik ez bat ideak ez da bat. Otatze du, ez. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Tarako, bagota. Izen bereko, atala, Mr. Bean. Naroa, Ider. Mr. Bean, maite minduta. Asmatua da. Hau ezin da maite bindu. Bueno, igual bera bai, bai, beratas. Bai. Josi Gauri. Mr. Bean eskolara bueltan. Bere auto celebre hartuta. Zein zotezu. Julen Aroa. Bale, hau iguta. Ez togat ideai. Izena guztia ez da, baina euskaldo. Leia zegoen hartien dau. Ai, ez naiz Mr. Bean. Oh. Asmatua da ba. Bat, asmatu behar duzu planto egiteko. Bale, No, asmatu behar dugu bat, ezta? Ai. Mr. Beanen madarikazioa. Zuzena da. Planto. Listo. Listo. Bai, duro gehiago bat kontu, zuen marka gailua. Mr. Beanen arazoa zen beste zuzena. Eta marka gailuak. Laren damar punturekin geratu gara Tolosan Julen Aroa. Bostan da laro baita marro ordizian, bostan da iruro baita marri dunen. Julen eta Naroa, ezkeruen asko espero, eh? Eskuan lanak hain fin eginda, bi komodinekin, baina bosgarren saio hau, azkena, zer moduz? Oso ondo. Oso guztua. Oso lehiak idefinak izan zaret, eh? Bai, bai. Oso aldarte honean, jarrera baikorra, jator, zuzen, laurehun dago eta osteuro irabazi ditugu. Oso ondo. Proiektuetako bat zen, 40 lagun inguruko kuadrilla afaltzera gombidatzea. Bokadillo emadola. Saltxitxa batzuk. Kebabe. Saltxitxa batzuk. Ikatzako bokadillo batzuk edo... Guztu. Ez diritxion, kebaben seguro. Ba, hori bai, hori seguro dago. Guztu horaritu zarete zuek ere. Bai, oso. Julen Aroa oso jatorrak, eta dinot, irribarre olako laguntasunegaz, kuadrillan ziren, esan dugu, 40 piko, bai. Orduen beste batzun zain geratu. Ja, ni batitu batzuk, bai. Danak zuen moduko padien, atiek zabalik, eh? Bai. Eskerrik asko, bikote! Hau txe da, honien duten, iritsi berrien iraultza, bikote berri, Naroa Eider, Josu Igauri, eta... biek aurrera egitea lortu. Pozik denak ere? Bai, bai, oso. Ahi ezta, Josu eta Igauri bereziki amaiera alde hortara, ezta? Gero eski hasegea, baina... Bueno, bukatu egin marra ondo hemen. Bai, bai, hori da. Baita sokatiran ere, badakizue, erantzunak bizkor eta argi emateak gomeni dela noski, soka geroz eta bizkorrago hariko delako batera eta bestera. Josu Igauri, zuek puntu gutxea horrekin zailkatuta erantzuten lehenbizikoak. Ausendo. Ados? Bai. Bibikotek hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Zenbat hilabetekoa izan ohi da behien aurdunaldia? Bederatzi. Bederatzi, zuzen. Nola esaten zaio hiri edo eskualde bereko bi taldek elkarren aurka jokatzen duten kirol lehiari? Paso. Derbia. Zein koloretakoa da Indiako banderan erdiko errenka da? Beltza. Zuria. Zein kolore da rosso, italieraz? Arroxa. Gorria. Gipuzkoako zein herritakoa da Julen Portillo humoregilea? Orio. Zarauzarra, jarraitu abestia, ipuin harrigarriak kontatzen dituena... Txampon baten truke. Txampon baten truke, oso ondo. Zein herrialdetan dago Riviera Maia kostaldea? Mexiko. Zuzen, zein pertsonaia gorpuzten zuen Martin telesailean Jose Ramon Soroizek? Paso. Martin, bera, Bizkaiko zein herritan jaiozen Libe Mimentza kazetari eta ikertzailea?
Durangon. Elorrion, nola dio atxoteitzak, nolako zura alako? Egurra. Ezpala, zein lurraldetan zaude ezkabarten baldin bazaude? Nafarron. Nafarroan zuzen. Uepa! Nabil eta nabilelako nago hain zikin, nork zion esaldi hori bere kanta batean? Bulego. Lourdes Iriondok, zein material da ezinbestekoa Ringer jokoan aritzeko? Paso. Kanikak, norena da azken etxea liburua? Glander Garro. Arantxa Aur eta Bizkaia, ze esan nahi dute DBH siglek? Derrigorrezko bigarren hezkuntza. Zuzen, 60ko hamarkadako zein urtetan bidaiatu zuen lehenengo aldiz gizakiak espaziora? 67. 61, zein ibai zeharkatzen du Paris? Sena. Sena ibaiak. Zenbat hizkuntzatara dago itzulita Arantxa Iturreren nik eserita egiten dut eta zer liburua? 5. 5, zuzen. Nola du izena Eibar futbol taldearen zelaiak? Ipurua. Ipurua, bai. Nola esaten zaio beste kolore batzuk nahaztuta lortu ezin den koloreari? Primaria. Bai. Zein fruta dute gustoko Minion animazio filmeko pertsonaiek? Platanoa. Platanoa, bai. Zein musika taldearen 3. diskoa izan zen Master of Puppets? Red Hot Chili Peppers. Metallica, nola zuen izena lehen Miluzen euskalkiekin egiten zen proba ezagunak? Hau zago. Tribuaren berbak, nork zuzendu zuen Pretty Woman filma? Paso. Gary Marshallek, zein da alfabeto latindarraren azken letra? Zeta. Zeta zuzen? Nola du izena Idoia Surmendi musikariaren lehen diskoak? Paso. Ilun eta bar, igeriketan zein da estilorik azkarrena? Kroll. Kroll, bai. Zein hizkuntzatan sortu zen Printze Txikia eleberria? Frantsesez. Bai. Zein lurraldetan dago Mendexa udalerria? Gipuzkoan. Bizkaian. Zein kiroletan aritzen da Simon Bales estatubatuarra? Atletismo. Gimnasia artistikoan. Zein herrialdetan du jatorria burrito platerak? Mexiko. Bai. Euskal mitologiaren arabera nortzu dira Mari eta Sugarren bi semeak? Paso. Mikelatx eta Atarrabi. Zein alkohol edari erabiltzen da San Blas opila egiteko? Koinak. Anisa. Nongo hiriburua da Cardiff? Paso. Gales. Galesekoa paso egin duzue, jarraitu Piritz eta Porrotxena bestia, aizu, badakizu, zein bolita zaizu! Iritsi zaigu! Jofi Gauri, hemen ja momentu baten azkar dabil. Ondo, mutilek, sokatira oso nahi ikusi dugu be bai. Zemoz? Ongi, onten. Gustura jarraituko degulako. Hori da. Oso ondo, gu be bai gustura jarraituko zirelako, eta zabek ikusteko dugu oso ongo gara gure. Hau pasuek! Finalean dira, Miluzera gaur iritsita, Eiberretan aroa, eta niri momentu honetan kantu bat eta bakarra datorkiko gora. Ordiziarrak gera, ordiziarrak gera gu. Zagua irabaziz gero, herri guztia kantuan, eh? Bai, bai, bai. Txaranga bat, ordiziren zegoen konture. Seguro. Burun vale, mazale txarana. Vale, bai, ez da? Bai. Hortarako egin behar da, zakua lortu. Oi, oi, da. Eta badago zer lortu, eh? Erne, wow. Gaur, jokoan baititugu. 45,475 €. Upa! Ez dira ordiziarrak, baina eurak ere txaloka, eh? Urrezin horra ikastola Bilbotik! Ata Bilbo! Eta ez dira ordiziarrak eta bilbotarrak, baina euskal herritar danak prest geurekin bat egiteko. Bueno, iritsi momentua, aplikazioak danak prest eta hemen batera egingo dugu jolas. Onena, norri izango da azkarrena. Dana ondo egiten duena eta azkar-azkar. Bale, amaikakoa jarriko dugu Aider Naroa, guk platoan platoko kontuak, egiaztapenak izango ditugu, ondo dakizuen moduen, amaikakoa zuzen kokatuta eta horrezko galderaren erantzun zuzen emonda, 45,000 €. Pentsa, eh? Aider Naroa, sorte hono non, gaur galdetuko dugu, 21. mendean sortuak dira. Denbora. Bluetooth. Bizum. Instagram. Netflix. YouTube. PayPal. Wi-Fi. Nikleno. Spotify. Bai, ez. Android. Ez. WhatsAppa. Ez da. Amazon. Amazon. Nena, unik esagun. Bai, jale, jale. Egi estatu egingo dugu amaikakoa kokatuta. Zazpi akatz.
hogeita batgarren mendean sortuak dira. Vale. Egiaztatu, egingo dute, Naroak eta Aiderrek egindako aldaketak, epa, hobeto, bost. Egiaztapenak amaitu zaizkigu, baina lan egiteko azken segundoak. Egin ditugu, aldaketak azken momentura arte, Eider, Naro aldaketak egiten. Urrezko galdera, neskak. Googleenak dira, edo izan dira, bi, denbora. Zemuz, Eider, Narba? Bueno... Uste baino zalantza gehiokin. Bai. Erabiltzen dituzuen kontu eiburuz ari gara, seguraski. Bai, bai, bai. Baina kokatu egin beharko. Bai. Zemendetakoak diren, zabal ibili gara. Bai. Eider, Narba, Bluetootharekin hasiko gara. Azken momentuan aldatu didazu ez, zetzera, oso ondo. Ezkerrak! Laurogeita emezortzikoa baita. Asmakizun hori. Ustez oraintxu hasi gara bizuma erabiltzen, zuzena da? 2016an, sortua. Ondo hogeita bat garren mendekoa. WhatsAppa. Hogeita bat garren mendea. 2009an sortua. Zenbat poz, eman digun. Hau badakigu gu WhatsApparik ibili garalako ligatzen gure gaztara guztire. Zaila guazen, eh? Bai? Bai, WhatsApparik bizitza zaila guazen. Eider, Naro, oso ondugu ez? Hirurogeita hamabost euro momentuz? Boingoz, bai. Instagrama, hogeita bat garren mendekoa? Instagrama, 2010an sortu baitzen. 2014an 300 milioi erabiltzailetik gora zituen. YouTube, hogei garren mendean jarri dugu, zuzena da? Ez, eta arrezkero akats sorta. YouTube 2005an sortu zen, Netflix ez da hogeita bat garren mendekoa, 1987an sortu baitzen, PayPal 1988an, Wi-Fi 1989an, Spotify 2006an, Android 2007an, eta azken akatsa Amazon, hori ez da hogeita bat garren mendekoa, 1995an sortu baitzen. Eiderretan Aroa, 100 euro. Momentuz, eskuratuta. 1000 euro. Irabazteko aukera. Urrezko galderaren erantzunak asmatuta. Googleenak dira, edo izan dira bi. YouTuberekin amaikakoan utxe egin dugu, baina urrezko galderan erantzun zuzena da? 2006an, Googleek 1650 milioi dolar ordaindu baitzituen YouTube eskuratzeko. 1000 euro, Eider, Naroa, irabazteko aukera. Mi luzera etorri, zailkatu, zailena egin, ze izan da zailena, Naroa, Eider? Boa, ba, eskuba igual, oi, okarena. Bai, Horain lasaituta, zauzi, bai, eh? Bai, bai, bai. Urrezko galderaren erantzun zuzena zein den jakin nahi duzu, 1000 euroiek, ba... Etzien gaizki etorriko. Oso ondo etorriko direlako. Neskak, 1000 euro irabazteko aukera, eta PayPal erantzun zuzena beharko genuko erretarako. Erantzun zuzena da, Googleena da edo izan da. Oh. Iopa, Android. Bai, grazima. Android sistema behar genuen. Baina gaur iritsita, ibilbide oso polita. Ez du zakurik eraman urrezko baderarik ere, baina mehiluzen aurrera egiteko aukera bai. Eta hori da aplikazio erikonena. Eutxu ikate? Aplikazioen horri zan atrebiena, hor txegabiz.
Badakit arrotute zaiziena. Gauero, ni onena, ni azkarrena. Segi horretan. Segi horretan, ezkerrik asko.